iruditzen zait pertsona izango ditzala, ze nire eguneroko euskara zeitet, eta saiatzen ulertzen duten pertsonekin, saiatzen naiz bai pixka praktikatzen edo saiakera egiten euskara ziteko, baina bestela gaien hizkuntzan, baina beti lehenengo aukera edo saiakera euskeraz. Nik uste pertsona egokia izango nintzala, ze beti lehenengo hitz euskara zite eta euskara zitzeiten eroso sentitzen naiz. Nire ustez ni pertsona bat izango nintzen, ze txiki-txikitatik euskara izan da nire hizkuntza eta laguntza behar dutenak euskararekin beti lagundu iteie. Hemenaretan gehiengoak euskara zitzeite dugu eta ez dakitenak beti saiatzea euskara erabiltzen, o euskara zitzeiten saiatzen, ze hemenaretan denei euskara zitzeite dugu eta elkarren artean beti euskara da. Eta herri txiki badalako eta hemen denun artean euskara zite deulako. Hemenaretan ez dakitenei euskara zitzeiten erakusten dio, horregatikan. Hemenaretan euskal dantzako ohitura asko dakau. Adibidez, urtero San Juan zuan ingurun euskal dantza ite deu, eta 2 urtez behin beti gauko emanaldia egotea herriko dantzarikin. Hemen euskaragin lotutako egun guztitan talokiteia, netako talokiekin da. Eta gauza berezin sarreran beti txalaparta jotzea.